izan da denbora, gehiegi sufrimendua, gehiegi itxi beharreko zaurean, gehiegi daude norbanak. Freedom, freedom, freedom is love. Baina azkenik iritsi da, baina azkenik zabaldu da, garaipenaren eguna, ospatzeko irintzia. Dibitaba jarri ginen zunera horretzenak etxenegon hortzen. Gugandiko luzeozenak, etxean egun onenak, nekatitzak gora, zeroak izan piztu zutenak. Horrendik ere, 2018, Fernando, eman bat dugu bako zerbait gutxi batzuk egin eman bat zerbait. Euskal Presoa, etxera! Euskal Presoa, Euskal Presoa! Gehiegi izan da denbora, gehiegi sufrimendua, gehiegi itxianeko zaurea, gehiegi daude norbanak, baina azkenik iritsi da, baina azkenik zabaldu da, garaipenaren eguna, ospatzeko irintzia. Preso da ileslaria,